Balioa definitzeko honako esaldi hauek esan izan dira. Ondasun bat eskuratzeari eta haren jabe izateari ematen diogun garrantzia dela zioen Leroy Beaulieuk. Gidek berriz, gauza baten sentikortasun gradua dela dio. Aberastasun kantitate jakin bat trukearen bidez eskuratzeko gaitasuna. Definizio ugari plazaratu izan dira. Edozein modutan, balioaren kontzeptuaren gainean bi bereizketa azpimarratu behar dira. Batetik, erabilera balioa daukagu. Erabilera balioa norbanakoaren gustuen, premien zein ohituren araberakoa da. Beraz, balio subjektiboa da. Bestetik, elkartrukerako balioa daukagu. Elkartrukerako balioak norbanako guztientzat onuragarri den ondasun baten nahia ordezkatzen du. Elkartrukerako balioa objektiboa da. Hortaz, ondasun desiragarri asko badago, prezio aldetik merkeagoak izaten dira. Aldiz, ondasun desiragarri gutxi badago, prezio aldetik garestiago izaten dira. Balioaren izaera eta arrazoia bi modutara ikusten da gaur egun ideologien arabera. Marxistek, sozialistekin batera, lanaren balioaren teoria defendatzen dute. Euren esanetan, ondasun baten balioa, ondasuna egiteko egin izan den lana kontuan hartuz neurtu behar da. Haren kontrako teoriak, lurralde kapitalistetako teoriak alegia, erabileraren balioa aldarrikatzen du. Teoria honek, balioa definitzeko, alde batetik, arrazoi objektibo bat hartzen du kontuan, ondasunaren urritasuna. Eta bestetik, arrazoi subjektibo bat, giza desioa. Oro har, ondasun baten balioa, kontsumitzaileari ekartzen dion onuraren araberakoa izaten da. Balioaren arazoari estuki lotuta dago ondasunaren prezioarena.